Aro digitalean gure kontuak babestea, etxeko atea giltza zistea bezain garrantzitsua da. Batez ere gure esparruan, hezkuntzan, kudeatzen ditugun gauza asko, hala nola mezu elektroniko instituzionalak, ikasleen datuak, ikaskuntzako plataformak eta geure datu pertsonalak ikusgai gera bailitezke edozein momentutan. Urteak dira Nafarroako hezkuntza komunitateak lehen autentifikazio faktorea ezarri zuela, single sign-on prozeduraren bidez. Hezkuntza komunitate osoan erabiltzen ditugun plataforma guztietarako sarbidea zentralizatzen du prozedurak. Baina pasahitz bakarra, bere-berez, ez da jada nahikoa. Ardurarik ezak, pertsona batzuen maltzurkeriak edo teknika batzuek, phishingak esate baterako, engainatu eta gure kredentzialak lapur diezazkigukete. Eta hori ekiditeko, autentifikazio faktore bikoitza dago, BFA. Segurtasun geruza gehigarria da. Gure kontuak babestuko dituena baita norbaitek gure pasahitza edo lehen autentifikazio faktorea lortzen badu ere. Bigarren autentifikazio faktoreak zenbait modutan funtzionatzen du. Sakelakora iristen den kode baten bidez, aldi baterako gakoak sortzen dituen app baten bidez, segurtasun giltza fisiko baten bidez, edo baita ere, zure hatz-markaren edo aurpegiaren bidez. BFA-ari esker, pasahitza lapurtzen badigute ere, ez dute lortuko gure kontura sartzea. Segurtasun neurri zorrotzagoak ezartzea ezinbesteko betekizuna da administrazioaren informazioa eta zerbitzu elektronikoak behar bezala babesteko. Eta lege betekizuna ez ezik, hezkuntza komunitatearen segurtasunarekiko erantzukizun profesionaleko egintza ere bada. Autentifikazio faktore bikoitza ezartzea araudiak ezarritako betebehar bat baino gehiago da. Ikasleentzako, familientzako eta hezkuntza komunitateko profesionalentzako segurtasun berme bat da. Konfiantzazko ingurune digital bat eta batez ere seguruago bat helburu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua.